hirura txikiatikan. Ea da, Aritz Murua albazizketarra, eta bere akarra eta bere kategoria kadetea da. Azpitikan beste kategorik badago, karra erabat berdina da, desberdintasun bakarra motorran daukagu. Bai? Motorra alegia, hau da, bi denboratakoa, denak bezala, kartinen lau denboragia ez dira jorratzen, bi denbora jorratzen dira, eta dazka, este, 85 cm kubiko, 74 izan beharren, alebinen dala, ez? Ze zaugarri ditu orokorrean? Honen karrano funtzioa, maila honetan izaten da gehien bat, irakastea eta hartzea habito batzuk nolabait gidatzeko garaian zuzenak gero urrengo mailetan hobeto jorratzeko mutila, ez? Orduan, lehenengo ezaugarria dela ez dauzkala frenoak aurreko partean, horrek zeke esan nahi du? Zuk frenatu bezala zuzen, hori da lehenengo gauza ikusi zaiona, ez? Zuk atzeko frenoekin bakarrikan bai eskubita edo ezkerrera mugitzen baduzu pixka bolantea automatikoki karra aldegin duten du atzetik, ez? Bestetik, bueno, automatikoa dana, ez dauzka martxak, alegia, bai? Arrankea baitare elektrikoa dana. Eta hortik aurrea, ezaguarrik dira, bestetan kompartitzen dira ezaguarri berdinak, ez? Hau da, ez dagoa inungo suspensiorik. Autogogorrak dira, ez da? Bai pistan, piano bat ikuitu edo oso da, zeitu sentizu eskutan. Dagoen, sentizu hortan oso teknikoa da, bai? Urrengoa zer da, apurtxoa eta undiagoak. Bai, urrengo maila guztietan basea berdina da, txaxa berdina da. Dazkedo junior eta senior, eta junior da horrelako kar bat, hau bezala, automatikoa, ja salto egiten dugu 125 cm³. Gero beste beriztasun bat da, hone dakala freno bat hankan da beste eskuan, oso xelebrea da hor. Hone esateko, hankan daukazu atzeko frenoa, eta eskuan dakazu atzeko aurrekoa. Honek permititzizu zuri dakazu baliabide bat, kurbaz-kurba aukeratzeko, ze frenada repartu egin, ez? Ze zatiketa, ze mana ez duen aurrean, ze mana atzean. Hemendik pasako ginateke martxateko kategoria, palanka eskuiko eskuan eta embragea ezkerrekoan. Hau bakarrik erabiltzen da, gelditik ateatzeko. Potentzia egiten da, ia 50 zaldita, bai? Pixu potentzia erlazio oso gorena daka oso. Ze pixu dauka horrelako batean? Gutxi horrela, 80-85 kilo azkeak. Gitarrekin 175 kiloa merritu, reglamentu mailan. Horretarako beruna edo jartzen diozu edo pixua gehitzen diozu. Honen kasuan ez dakau, baina hemen daukau beste bat, martxatako beste kar bat, taldeko bidea gau, Mikel Mostajo dugu, Donostiarra. Kaixo, Mikel. Eta ikusten duzun bezala, beha nahiko argala da, orduan, bai. Pixua behar du ez da. Honek, 175 kilo horiek emateko, jarri behar zizkio, berunako plantxak edo zein motako formako zeak, ez. Beste desberdintasuna ez denun esan txikia eta handi artean, txikiak refrigerazio sistema lehorra da, airez doa, bai. Nolabait, kanalizatu egiten da, enengo lamina huetetik an, eta ja handietan refrigerazioa dago urez eginda. Orduan, kontrolatzen dugu radiadore batekin, radiadorea erdia lan egitea, batez lan egitea, erabat lan egitea. Eta nik honekin lortzen dut regulatzea, segunda zer rangotan, temperatura hori. Ze abiadura har dezake horrelako aparatu bade? Berez ez dugu. Ez gira saiatzen emeste abiadura punta bat fuerte hartzeko karra. Gu prestatzea dugu gehien bat, kurbaz-kurba aldan abiadura ondina jateko. Zuk uste bat zuen zirkuito bat, kartineko zirkuito bat, dira reta gutxi eta kurba asko, ez? Guk hau prestatuko behenu bakarrikan abiadura hartzeko, 200 km orduko pasako txun erraiz, baina horreiz. Zaten guztako ez dago bat zentzu izte, gu nahi dugu bilatu, zein bai kurba emantxo baten edo bai kurba azkar baten, hori ez, pasatzea oso azkar. Dako sistema bat, karren gainen jarrita, logger izi dio nahi inglesez, eta hemen honek ematen diguna da datuak, bai, izate bateako. Mikelek hemen azkeneko lasterketan egindako denborak, izate bateko revoluzio maximoak, abiadura maximoa, temperatura maximoa, eta geho, izturi azkarra izan zela zazpigarrena, eta hori da kompletatzeko, dako aparte, GPS sistema bat hemen, sensore bat, honek ematen dugu, bai abiadura eta bai azelerazio lateralak eta longitudinalak. Horrekin, dako posibilitatea ordena horrea joan da, programa berezi batekin, zirkuitua errepresentatzeko grafikoki, eta baitare grafiko guzti ikusteko nondo euskauna katxak eta gri. Eta mendazka, bi motorra, bi itzuli, eta gorri eda azkarra, eta beltza da, zazpi zentesimak gehiago indietu nire itzuli. Horri ben diferentzi bat dago, hori ze pasada, hori joaten nahi zirkuitora,
eta ikusten dut, hemen nagoela, eta bire, hemen zirkuituan ikusten dut, ba, kurrua bat pixka kanpora joan dela, eta bestea pixka barrura. Bai. Hor, ba, trazada mailan, ba, indula, trazada, bai. Ba, aldaketa txiki bat. Eta gio ikuste du, bideoan, ba, puntu horretan, aberrera bat joaten nahi dankarra, edo ez, edo gidatzeko faiotxo badan, edo zer da. Orduan, helburua da, buelta guztiak, perfecto eta berdina egitea. Saiatzea, edo betzea, ala neurrin. Bai, bai, bai. Eta bilatzea hobekuntzak erabat. Da, erabat, egokitza bilatu, landu, horregutza bilatu, landu. Ez da, mugaik, irabaztea bai, beti irabaztea. Eta albaldi man, difentzia hondi okin, hobe. Lehenengo protezioa netzako daun garrantzitsuna, netzako kaskoa. Saietzetan. Bai, saietzetan, netzako da kasko baino importanteagoa. Bai. Zaizkeren, kontatu bertzea, menez daula, lehen, amala boldi izan da bezala, suspensio hori ez daukagula inongo tipokoa, bai. Orduan, nahiko agresiboa da. Koskoa danaketa. Hori da, era bai. Saietzeta. Bai. Orduan, zateko, olako kompetizio kar baten, persona batek emango baletu, hogei buelta, topera eta saietza protezio gabe, bai. Ni segun, bai. Urrengo nian, segura aski, horietik altxatzeko komunia asko. Orduan, hemen dago babesteko, ba bueno, lehenengo sistema oso garrantzitsua da saietzeko protetorea, bai? Kostilarra itzaio guk, bai? Monoa, gero daukagu beste zea bat, komponente bat dela kollarina, bai? Baita ere dela beharrezkoa eta obligazioa daka zehatzeko, kompetitzeko pizta honena, lepoan damaki, jarri kasko aditz. Orduan, zea dau, mugatu daude kasko zea espezialki diseinatuta kartinako, bai, esateko modelo hau dau pixuan mugatuta, aizkeren diagumeek eta lepoan dakaten indarra, bueno, ba, pixan mugatuta dago, ez? Bai, orduan, zin diozu, ba, nagusi baten kasko sartu. Ondo zaindu behar dira, bai. Hori da. Eta dago, ba, espezialki, ba, bai, alde hortikan, eta gero baita ere bizioan, nahiko handia dira, ba, pixkat lateralki ikusteko, hemen ez dago ez, izpilio retrausoreik, ez arrezta. Bai. Eta hori da, pixkat, bueno, ba, besteko, edo dakan ekipamendua, ba, gidari batek, bai, botinak, monoa, bai, saietzetako protektorea edo kostilarra, guanteak eta kaskoa. Ah!